Beste urte batez jarraian, 7. Ibarrako garagardo azoka ospatu da joan den asteburu honetan. Garagardo aukera zabala eskaini zuten eta janariari dagokionez, beste gauza askoren artean txistorra, bi saltxitxa mota, Ibarrako piperrak eta ukondoa egon ziren. Eguraldia lagun eduki ez zuten arren, ongi antolatuta egon zen, izan ere, bi karpa handi jarri zituzten, bat garagardoentzat eta bestea sukaldearentzat eta jendearentzat prestatutako mahai eta aulkientzat. Jende asko gerturatu zen, mahai guztiak betetzeraino, giro aparta sortuz. Como el viento de